Gira eskerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Jendetsuak baina eraginkortasun apalekoak izan dira Frantziako sindikatuek erretretaren erreformaren aurka antolatutako mobilizazioak, baina milioika lagunen haserre erakustaldiak lortu ez dutenari atea ireki diezaiokete gaur gela bakar batean bildutako 6 gizonek eta 3 emakumek. Frantziako Kontseilu Konstituzionaleko kideak dira eta haien esku dago erreforma bertan bera geratzeko azken aukera izan daitekena. Ekinaldi partekatuko erreferendum bat egiteko prozedura baimentzea. Gaur emango dute beren epaia, baina askorik ez dute espero sindikatu batzuek. Bere aldetik intersindikala atzo jakinarazi zuen erreteten erreformaren aurkako datorren greba mobilizazioa ekainaren 6an izango dela. Era berean Frantziako gobernuaren erabaki autoritarioak salatu zituen, sarearen esanetan krisi sozialari krisi demokratikoa gehitzen diotenak. Gobernuak berriro ere sindikatuekin hitz egiteko borondatea erakutsi du, eztabaida gaia eta esparrua zehaztu gabe sindikatuen arabera. Kasu horretan, erreformarekiko ukoa oroitaraziko dutela adierazi dute. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan ekonomia arloko gaiak izpide. Frantziako Kontseilu Konstituzionaleko kideek gaur erabakiko baitute erretreten erreformari buruzko erreferendum bat baimentzen ote duten. Onartuz gero 5 milioi sinadura bildu beharko dituzte erreferendumaren aldekoek. Eta mobilizazio ez gabiltzala, aniztasun funtzionalaren sektoreko gaude, Gorabide, Madres Mercenarias eta Aspace enpresetako batzordeek bi greba egun deitu dituzte hitzarmenaren blokeo egoera salatzeko. Aiera Durreta lankidea izan da lanuzten iragarpenean, maiatzaren 8an eta 9an izango dira erne. Borroka hau ez da hasi oin hauteskundie datozela eta hasi ginen, hitzarmena agortu zen momentutik hasi ginen hitz egiten, ez gara akordiotara heldu, eta bai, erantzunkizune eurei emoten dotzau, azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu. Esango nuke administrazioen duen utxune bat betetzen dugule, eta horrezegaitik gure lan baldintzak hein handi batien euren erantzunkizune da. Dugun azken bileratan egiten dozkue zen proposamenak berdin-berdin edie. Baten batek bateratu egiten dauz proposamen horiek. Eta da atxien dagoena dala aldundia. Eskatu ditugu bilerak 3 artien eiti, hau da, enpresa aldundia eta langileen arteko bilerak eta horrek ez da bez gure. Baina gero euren artien informazioe zuzentzen die. Gaur egungo errealidadien argazki bada, eta zein da argazki hori zaintza oso gitxi baloratuta dagoela. Aipatu dugu, momentu baten izen gariela ezinbestekoak, baina gaur egun ikusezina gariela.
Lan gatazkekin jarreki Gipuzkoako metalgintzako hitzarmenaren negoziazioan gero eta gertuago dago akordioa. 7. bileran adegi patronalak zehaztu du apirilaren 19an egindako proposamena. Sindikatu guztiek aurrepausotzat jo dute eskaintza eta bereziki ELA sindikatuak. Hura da sindikatu nagusia mailan ordezkaritzaren 48%arekin komunikabideetara bidalitako oharrean ez du patronalaren proposamenaren punturik kritikatu eta ez du eskaera berririk egin. Jakinarazi du testua bere militantziarekin aztertuko duela eta ondoren erantzungo duela. Euskal Osasun Zerbitzu Publikoaren historiako enplegu prozesurik jendetsuena iragarri zuen atzo Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik aurtengo uztailetik azarora 7.629 lanpostu aterako ditu gobernuak enplegua egonkortzeko eta finkatzeko Osakidetzan. Sagarduik ziurtatu du 4 urtean 11.000 lanpostu aterako dituela Osasun Sailak azkenerako. Pandemia gorabehera zehaztu du kopuru hori Osakidetzako langileen eren bat badela. Lan eskaintza publiko berri honetan, Osakidetzak 7.629 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta, eta horrek Osakidetzaren historiako prozesurik handiena bihurtzen du enplegu publiko egonkortzeari eta sendotzeari dagokionez. Urteko etenaldiaren ostean zorra BPG-aren 160 mugatu beharko dute Europako Batasuneko kideek 2024tik aurrera apiril bukaeran aurkeztu zuen Europako Batzordeak egonkortasun ituna erreformatzeko proposamena. Bada atzo argitaratutako txosten batean, ELAk adierazi du proposamena kontinuista dela eta zerbitzu publikoak eta gizarte laguntzak izango direla kalteturik handienak. Aparte, martxoarekin alderatuta euroguneko inflazio tasa 10 bat igo da apirilean, 7%, batez ere jakien prezioen igoerak bultzatuta, Eurostaten arabera. Hala ere, azpiko inflazioa 10 bat apaldu da, inflazio mota horrek ez ditu aintzat hartzen energiaren, elikagaien, alkoholaren eta tabakoaren prezioak. Europako Banku Zentralarentzat hori izan ohi da, erreferentziazko adierazlea interestasen inguruko estrategia finkatzerako orduan, eta haren helburetatik oso urrun dago oraindik 2% jaitsi nahi baitu. Gauzak horrela, Banku Zentrala ostegun honetan bilduko da interestasak berriro igoko dituen aztertzeko, itxura guztien arabera hala egingo du. Gaiztatuta laborantzari helduta, lehortearen maila bildu zen atzo Nafarroan egoerak larrituta, nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzten lehortari aurre egiteko, izan ere Foru Erkidegoak emandako datuen arabera, Erriberako eta Nafarroa erdialdeko lehorteak laboren 40.000 hektareari eragin die dagoeneko udane arbeo. Prezipitazio eskasia dela eta zenbait nekazari eta abeltzain kezkatuta daude, zerealen
sail asko galdutzat eman dituzte egiten ari den beroagatik eta prezipitazio eskasiagatik eta udari begira kezkatuta daude. Testuinguru horretan atzo bertan Nafarroako lehortearen maila bildu zen egoera aztertu eta zein neurri hartu ditzaketen aztertzeko eta nekazariak eskatu dizkiote neurri ekonomikoak eta irtenbideak egoera honi aurre egiteko. Abeltzainen kasuan lastoa gordetzeko eskatu dute, bihorregaiak ez ditzatela egin eskatu dute, eta lasto hori aberentzat gorde dezatela eskatu dute, eta bestalde, foru erkidegoa zenbait datu eman zituen, esaterako, azken 6 hilabeteotan hori baino 140 euri gutxiago egin duela eta dagoeneko 40.000 hektarea larrituta eta kaltetuta daudela. Bestaldetik Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman du Eusko Jaurlaritzak Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu zen herenegun ebazpena. Hala ere proiektuan zenbait aldaketa egin beharko dira, ingurumenari lotutakoak eta honako herri hauei eragiten dietenak Bernedo, Arraia, Maeztu, Dulantzi, Iruraiz Jauna eta Durruma. Ebazpena errekurritzeko hilabete bateko epea dago gainera, Udan Arreok azalduko digu. Aste honen hasieran eman dio Jaurlaritzak baimen administratiboa Azazetako parke eolikoari, hala ere zenbait neurri hartu beharko dituzte horrekin aurrera egiteko, proiektuan ingurumenari lortutako zenbait aldaketa egin beharko dira, hala Jaurlaritzak eskatu du eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errota leku aldatzeko eta flora gehiago babesteko helburua dute horrela. Fauna babesteko neurriak ere hartu beharko dituztela eskatu dute, ikus dezagun. Eusko Jaurlaritzak baimendu du Azazetako parke eolikoa aurrera eramatea. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu da ebazpena, eta testuak dioenez, zenbait aldaketa egin beharko dituzte. Lakuak eskatu du eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errota leku aldatzeko eta flora gehiago babesteko. Eskakizuna betetzeko erdi tentzioko linearen zati bat lurperatuko da, zuhaitzak ez mozteko. Bestalde fauna babesteko elektrokuzioaren kontrako neurriak ezarriko dituzte, edota soinuari aurre egiteko sistemak erabiliko beharko dituzte. Herritarrei eragiten dioten ondorioei dagokienez, goi-tentzioko lineak herriguneetatik gutxienez 200 metrotara izan beharko dira eta etxe bakartuetatik 100 metrotara. Haize indarrek aurkeztutako proiektuak dioenez, 8 haize errota jarriko dituzte Azazetan, eta 40 megabateko energia ekoitziko dute. La Diputación Foral de Álava ya emitió sus correspondientes impactos desde el punto de vista ambiental, en tanto en cuanto se cumplen con los requisitos establecidos dentro de esas declaraciones y dentro de sus informes, el parque sigue con su tramitación y sigue dando pasos hacia convertirse en una realidad. Azazetako parkeaz gain, Labrazako parke eolikoa egiteko baimena ere jaso du haize indarrek. Oion, Araba eta Agilarko dez Nafarroa artean jarriko denez, Espainiako gobernuak eman dio onespena. Ostera, abian da Euskal ingurune digitaleko emakumeen lana aitortzen duen Gladys ariketa, gehienez 40 urte duten emakumeek aratutako ibilbidea saritu eta emakumezko erreferenteen proiekzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak hain justu adi.
Gladys Sariak Euskal Ingurune Digitalean lan egiten duten emakumeak aitortzea du helburu, hauen ibilbidea eta proiektzioa saritu asmo. Zonen bidez neska gazteak ibilbide teknologikoan ekitera animatzea du xedetzat, horrela Euskal Erreferente berriak sortuz. Aste honetan aurkeztu dute 3. edizioa eta ekainaren 20 arte parte hartzeko aukera izango duzu. Informazio gehiagorako www.bikoitza gladysaria.eus webgunera eta aurtengo sari handia 4.000 euro izango dira. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Eskerrak udan hori gaiok gure ganatzarren eta sariketak izpi ditugula, asteak eman du besterik ongi elkarteak jaso du aurtengo emakunde saria Gasteizen. Emakumeak gora. Funtsezko bi alderdi ditu, gizonen sensibilizazioa eta implikazioa, eta emakumeen jabekuntza eta lidergoa. Berdintasunaren aurrea egiteko funtsezko bi gaiak dira biak. Epaimaiak esan du, maskulinitate eta feminitate hegemonikoen ereduak, egungo eredu nagusiak, alegia, birpentsatu eta deseraikitzeko baliagarria dela ongizek egiten duen lana. Gizakiarengan sinisten dugu, zugan, zuengan, guztiongan sinisten dugu. Eta aldatzeko daukagun gaitasunean ere bai. Ez da inor sobera. Desberdintasunak, desorekak, menperakuntzazko egoerak, injustiziak, iraultzeko dugun gaitasuna eta dugun gogoa itzal ezinak dira. Euskalduna gaztea eta ikertzaia ez da errezan, 3 ezaugarri horiek beteta ibilbide akademikoan aurrera egitea. Horregatik ikertzaile horien arteko komunitatea trinkotza izan da. Ikergazte Kongresuaren helburua 2005 urtean lehen edizioa antolatu zutenetik 5. aurkeztu dute orain gutxi. Donostian izango dena, maiatzaren 17, 18 eta 19 badagaiari heltzeko Latzarrela Gallego, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakaslea, Aldapa taldeko ikertzailea, eta edizio honetako ikergazteko zuzendaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Latz? Kaixo, egunon. Egunon, tira, hasteko konta iguzu, Latz, zer berritasun dakar aurtengo edizio honek? Bueno, aurtengo berritasuna da, aspaldi atzetik genbiltzan hori lortu dugula, ez? Ikergazte hasieratik izan da ikertzaileak elkartzeko gune bat, ez? Baina elkartze hori urrats bat haratago eramateko nahi izan dugu proiektu deialdi bat atera, ez? Non ikertzaile gaztei aukera emango diegun jakintza arloan hartzen dituzten proiektuak aurkezteko, ez? Hori izango delaik ziurrenik haietako askorentzat lehenengo aukera, beraien kabuz, autonomiaz proiektu bat aurrera eramateko. Izan ere, gazte ikertzaile entzatez, zelako garrantzia du kongresu honek, edo ez, helburuak tarteka aipatu dituzu, baina zehazki ez xehetuta? Hombre, nik usteat garrantzia handi xamarra daukala, ez? Gaur egun egiten dugun ikerkentza horretan, ingelesez egiten ditugun ekarpenak baloratzen dian hortan, alde batetikan ikergaztek ematen du aukera egiten dugun ikerkuntza euskeraz komunikatzeko. Nolabait horrek behartzen gaitugu euskeraz sortzera, hiztegi hori eta barrez, hori alde batetikan. Eta beste alde batetikan ere, aukera ematen du beste ikertzaile gazte batzuk ezagutzeko. Ikertzaile hori askotan gertatzen zaigu, ezagutzen ditugula gure gai beretsuan aritzen diren ikertzaile horiek, baina ez ditugula ezagutzen beste gai batzutan lanean aritzen direnak. Ikergazte, jakintza arlo guztiak batzen dituen kongresua da, eta
horrela aukera ematen du beste jakintza arlo batzutan ari diren ikertzaile gazteak ezagutzeko, haien kezkaen berri izateko, zureak partekatzeko eta komunitatea sortzeko nolabait. Bai ez, azken finan komunitatea bera trinkotzeko ezinbesteko tresna, eta zentzu horretan nolakoa dugu gaur egungo ikertzaile euskaldunen ekosistema bera, ez? Ea osasuntsua den, baietz esango nukenik, baina zuko beto jakingo duzu. Nik esango nuke baietz. Oso jende prestatua daukagula eta gainera oso ondo komunikatzen duena euskeraz. Behintzat, aurreko ikergaztetan hoxe izan da ikusi ahal izan duguna, ez? Etorri diren ikertzaileek aurkeztu dizkiguten lanak, nazioarte mailan kalitatea handikoak diren lanak dira, alde batetik, ez? Eta bestalde, oso ondo komunikatu dituzte euskeraz, beraz, plazera da haiek entzutea. Bai, ezta. Eta gainera, 2 urterik behin egiten duzu ikergazte kongresua, eta aurtengoan 200 ikertzaik parte hartuko dute, okerrez banabil, dagoeneko ikerketa proiektuak aurkezteko epea zabalik da, ezta? Zertan da prozesua? Lanak aurkezteko epea zabalik egon da, lanak ebaluatu dira, hautatu dira aurkeztuko diran lanak, hori dena antolatu da, baina ikerketa proiektuak behaiek, aurkezteko epea zabalduko da ikergazten bertan, ez? Edo, esango nuke ekainetik irailera egongo da zabalik. Izan ere, ikergazten bertan edukiko dugu dinamizazio saio bat, pixka bat, elkarrezagutza maila horretan gehiago sakontzeko, ideiak sortzeko bidea emateko, eta pixka bat ikertzaile gazteak motibatzeko proiektu eskaera horiek egitera. Bada, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, zadi izango gara kongresuaren bueltakoetara, 1000 esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei kongresuan berri emateagatik. Eta orain aldiz, bukatzeko kiroletara egingo dugu salto, 3 egun besterik ez dira falta Osasunak Sevian jokatuko duen kopako finalerako. Arrisku handikoa izondatu den partidu erraldoiean Real Madrid eta Osasuna aurrez aurre arituko dira. Nafarroatik 20.000 lagun hurbilduko dira Sevillara, baina beste milaka eta milaka lagunek partidua hirian eta Nafarroako herrietan jarrituzten pantaila erraldoietan ikusiko dute adi. Osasuna momenturik gorenean dago. Pasaden larunbateko Betisen aurkako garaipenak lehendabiziko mailako txartela luzatu dio eta baikorrenek ere Europara begiratzen dute. Baina garrantzitsuena dudari gabe maiatzaren 6ko Sevillako Lakartujako norgehiagoka izanen da. Real Madrilen kontra jokatuko duen kopako finala. Momentuz, 19.000 gora zaletuk izanen du sarrera eta dagoeneko gorritxo uoldea garraio eta alojamendu bila ari da. Iruñeko udalak 4 pantaila erraldoi paratuko ditu Gazteluen parantzan, Sevillara joan ez diren zaletuek partido eta giroarekin profitatu dezaten. Nafarroako bertze herrietan ere partidua ikusgai paratuko dute. Hala nola, Zizur, Mutiloa, Argetas, Faltzes, Irunberri, Biana, Artika, Fitero, Koreia edota Kaskanten. Iruñeko alkateak ere azpimarratu du partidua galdu edo irabazi, jokalariei behar bezalako harrera egingo zaiela. Finalera iristea bakarrik garaipen handia delako. Zale gorritxoak udaletxeko balkoitik Jagobaren bertsoa aditzeko irrikitan. Horrela iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko hezkuntza legea izango dugu gaurkoan hizpide, beraz ez zaitezte urruti joan, laster gara bueltan.
Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala aurkeztean atorkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan. Aupa zuek! Raganda, palmera kontxa erdizen. Labeldu marihuani araban, iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango. Koñatiko plazan, Maria gora, Maria bera, Espainiako basamortuen, erean dauz gameluek, da bedo, lar bedo, puntzera dun resortak urdai daien, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura, distopikal, Euskal Herri tropikal, merengeta salsa gorputzaren gentzat. Ongi etorri paradisura, merengeta salsa gorputzaren gentzat. Gabon, ongi etorri, 2060ko abenduak 20 ditu gaur. Kantauri isurialdean 33 graduan dago ura, eta Gabonen atarian jendez lepo dira hondartzak. Albiste ona bestalde musikako sumendiak utzi diola laba isurtzeari. Amaitzeko albistegi honetako elkarrizketa tartean, azken elurtea ikusi zuen herritarra. Euskal Herri Jamaikan bezala, sala, sana. Cambio climático se nos dispara, para. Este sistema ya no le quedan balas. Los gobiernos no ceden si tú no estallas. No hay vuelta atrás, nuestro futuro se acaba. Euskal Herri inferno tropicala, tropical, Basque Country, Jamaica, dystopic, baina zaidazu, zergatik. Dystopical, Euskal Herri tropical.
12:30 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Arantza Fernandez de Garaialde dugun, Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformako kidea, ondo etorri. Gurera. Eta tira ez, hezkuntza akordiotik urtebete iragan dela, grebak tarteko azkenean ez, iritsi da onartutako lege proiektua beran, dagoeneko ez, aurreko astean onartu egin zen, balorazioetan sartuta ez, zer duzue hasteko, bueno ez, gehien nabarmenduko zenuketena? Azpimarratuko genuke jarraitzen dutela bain arte atera dituzten dokumentuen ildotik. Hau da, oso antzekoa da aurretik atera zuten lege zirriborroarekin, antza ondila dauka. Eta zer da, osea, hitz asko daude, adierazpen asko, baina neurri zehatz gutxi, baina badago ardatz bat, badago zerbait hor, eta zer da, ildo nagusia esango genuke dela printzipio bat, eta da pribatua publikoa dela, nolabait esateko, titulartasunak ez daukala, titularitateak ez daukala garrantziarik, eta orduan, bai pribatuek, bai ikastetxe pribatuek, baita publikoek, pribatu itunduek edo kontzertatuek. Pribatu ez itunduak oso gitxi dira, ez ditugu sartuko. Hoiek, pribatuek eta publikoek osatzen dutela euskal hezkuntza sistema publikoa. Eta orduan, nahi dute trataera berbera ematea guztiei, ikastetxeen artean lehiatzea nahi dute, zeren eta programa kontratuei garrantzia handia ematen diet, eta pentsatzen dugu hortik lehia etorriko dela, euskara maite dutela adierazten dute, baina ez dute neurririk hartzen. Hezkuntza komunitatea ere behin da berriro aipatzen dute, garrantzia handia emanez, baina benetan hitzetara baldin bagoaz, ikusten dugu ikastetxe pribatua jarraituko dutela orain arte bezala titularraren esku, eta publikoetan zuzendariari eman nahi dizkiotela orain baino ahalmen gehiago, hezkuntza gehiago. Beraz, parte hartzeari begira aurrera pausurik ez da ematen ere. Esaten dugu askotan, sistema duala betikotzera datorrela lege hau, baina sistema betikotzeak ez dakar agian egoera betikotzea, baizik eta hezkuntza publikoarena txarrera egiteak ekar dezaken. Ez dugu pentsatzen benetan gure hezkuntza sistemaren arazoa konpontzera datorrenik. Baizik eta orain jaiotze kopurua jaisten ari den honetan, sare pribatua blindatzera datorrela pentsatzen dugu. Bai, ez eta aipatuztu nola akordiotik ona ez aldaketa gutxi jasotzen direla behintzat funtsean lege proiektu honetan ez protestaldiak, iragandako protestaldiak jendetsuak izan dira oso, plataforma pila bat ere ez batu izan dira aldaketak eskatzen ez, herritarren ahots hori entzutea espero zenuten, ala ez da sorpresa bat izan hori aldaketa gutxi edukitza honek. Guk uste dugu elako erantzuna zutela espero beraiek. Esan nahi dut, antzestea izan zen, hemen dago akordio zabala eta legebiltzarreko 10% bakarrik geratu da kanpoan. Mobilizatzen ari garenok 10 horrekin zerikusirik ez daukagu, hori oso argi dago, eta hori jende guztiak daki, ezta. Orduan, hemen pentsatu, edo salduna izan digute, hezkuntzan aldaketa asko ezin dira egin, estatuan asko egiten dira, hori askotan salatzen dugu, eta orduan hemen bagoaz akordio zabal bat lortzera eta akordioa izateak berez gauza ona da. Pentsatzen dugu ez dela horrela, benetan ez dagoela horren besteko akordiorik, eta gainera, akordioak batzutan txarrak izaten dira, eta hau adibide bat da, ezta. Dena den mobilizazioak ez dira abiatu akordioarekin, osea, aurretik ere gure topagunea, Euskal Eskola Publikoa Arro plataformaren topagunearen aurkezpena egin genuen, 2008ko abenduan egin genuen, beraz, hau lege proiektu honetaz hitz egiten hasi baino lehen, ja, geunden, antolatzen. Egia da, zirriborroa ezagututa gero etorri direla, mobilizazio handienak eta sindikatuenak oso esanguratsuak izan dira. Guk ere igual ez genuen espero horren beste, baina desde logo testuak merezi zuen eta espero dugu orain ere jarraitzea. Jarraitzen dugu mobilizaziotan, ondela pare bat aste laudion egin dugu bat, aiaraldean, pentsatzen dugu protestek jarraituko dutela, bai. Arrazoiak baditu zue soberan gainera horretarako. Zero, lege proiektutik bertatik ez baduzue, ez dakit gustoko denitza, edo ez darlo positiborik nabarmentzeko? Egia esan ez daukagu.
Ez daukagu, pentsatzen dugu dela benetan eraso zuzena eta konstientea sare publikoaren kontra. Ez dugu uste sare publikoaren kontra ezer dutenik, baina bai uste dugu sare pribatuaren interesak defendatzeko ezinbestean kalte egin behar zaiola sare publikoari. Ez dago bi sareak aldi berean indartzerik edo ez dago, zeren eta sare batera di joan umia, ez doa bestera, eta bat handitzen bada bestea gutxitu egin behar da, ezta. Horregatik, horrela ulertzen dugu, ordun, pribatuaren hazkundea publikoaren kontura egingo da, ez dakigu zer gertatzen den hemen, izan daiteke alderdi politiko batzuk interes komunak izatea pribatuko patronal batzuekin, izan daitezke ere presioak, pribatuko patronalek indarra handia dute, diru asko dute, bueno, ez dakigu, edo izan daiteke ere, pues ez dakigu, akordioaren argazkian egon nahi izateagatik hor daudela, baina benetan, osea, une honetan adieraztea titularitateak ez duela zer ikusirik ikastetxen jarrerarekin, ikasleen zailkatzearekin, eta hori gezurra da, eta aski frogatuta dago ikerketetan eta ez da. Eta hezkuntza saila agertzen da arbitro bat izango balitz bezala, bi sareen arduraduna balitz. Orduan, sare publikoaren defentsa nork egin behar du, nork hartu behar du horren ardura, ez? Azken finean pentsatzen du hau privatizazioaren prozesu badela, eta privatizatzia ez da modernoa, ez da ona, aspalditik asmatuta dago, eta pentsatzen dugu oinarriko eskubideak urratu egiten direla bidean, benetan. Ez tarteka aipatu zu ere horixe hasierako balorazio horretan, eta hor lehenbiziko fokoa ere segregazioan jarri da. Zer da honekin lotuta testua jaso beharko lukeena zuen ustez? Bueno, modu zehatzagoan esango dugu datozen egunetan, baina holan modu potoloan esateko abiapuntua izan behar du publikoaren alde egitea, segregazioaren kontra borrokatzeko, zergatik, zeren eta sare publikoak berez ez du segregatzen. Segregatzen dute ikastetxe batzuetan sor daiteke segregazioa, baina mekanismoak daude horri aurre egiteko. Publikoa berez zera bokazio unibertsala du ikasle guztiak hartzeko, aldiz zera pribatuko patronal bakoitzak bere interes propioak ditu, edo bere interesak eta beraien ikasleak, ez dira guztiak ezin dira izan haienak ez da. Horregatik pentsatzen dugu, benetan segregazioa gutxitzen joateko, sare publikoa indartu beharko litzatekela, eta hori zelan, matrikulazio prozesua benetan kontrolatzen, eta ez bakarrik bere ondorioetan esku hartzen, prozesua bera kontrolatu, planifikazio zuzena egin, eta pentsatu, zonaldeak egitean, pentsatu zelan egin, saiatzeko nahazten, maila ezberdinetako umiak ez kokatzen, oso getizatuta dagoen auzo batean, hor erdian kokatzen baldin baduzu eskola, eskola hori geto bat izango da. Aldiz, kokatzen baduzu aldamenekoaren erdi jantal, beste zera egin alduzu. Ez, holako gauzak egin behar dira. Gainezkantza murriztu behar da, hori esaten dute adituek, hori esaten dute araudilek, eta esan dute aurten ere murriztuko zutela eta ez dute murriztu. Eta gainezkantza ikaragarria dago sare pribatuan ez. Eta doakotasuna exigitzea ikastetxeei. Doakotasuna agertzen da, nolabait ematen du administrazioak eskaini behar diola diru gehiago sare pribatuari, benetan doakoa izan ahal izateko. Claro, baina ez badute kontrolatzen gastua ez dago doakotasun posiblerik. Begira, une honetan, sare pribatuan lehen hezkuntzan egunero klase ordu bat gehiago ematen da. Denon artean ordaindu behar dugu klase ordu hori. Beharrezkoa balitz jarri beharko genuke ere sare publikoan, baina ez dugu jartzen. Eta egia esan hemen gutxieneko klase orduak daude estatuaren batazbestekoaren gainetik, elgako batazbestekoaren gainetik, beraz ez dugu ikusten justifikaziorik 6. ordu horrekin jarraitzeko, baina jarraitzen dute eta ez da inon aipatzen kenduko dutenik. Instalazioak, piztinen mantenua ordaintzen ari gara. Osea, noraino doakotasuna ez baldin baduzu hori kontrolatzen ez. Eta beste bat litzateke ere informazioa ematea, zabaltzea, herritarrei, hau da, esan behar da ozenki, ze frogatuta dago, eliteko ikastetxetara joateko zure umiak ez ditu emaitza hobeak aterako.
norberaren indize sozioekonomiko kulturala izek deritzoten horrek zoritxarrez baldintzatzen ditu edo eragina du emaitza akademikoetan, baina norberarenean ez dira kutsatzen. Zuk oso izek altua baduzu eta nik oso basua badut, elkarrekin egoteagatik zure emaitzak ez dira jaitsiko. Hori jakin beharko litzateke eta azpimarratu beharko litzateke ere eskola plazak esleitzea matrikulazio prozesua administrazioaren zeregina dela. Eta hori ez dugu guk esaten, Bildarratzek esan du orain dela gutxi, eta hori esan zuen ere Arartekoak. Esaten zuen, interes partikularren gainetik egon behar du interes komuna, eta interes komuna da kohesio soziala. Eta ezin gara izkutatu ustez familien autuen atzean ez planifikatzeko eta ez diseinatzeko hizkuntza sistema. Eta hori nolabait batzutan esaten da. Ez familiek nahi dute, familiek aukeratzen dute, daukatenaren artean ez dute beraiek diseinatzen eskaintza ez. Bai, ez dizuna moduan segregazioa lotuta badago publikotasunarekin eta baita ere doakotasunarekin, zentzu hortan zergaitik ez da blindatu nahi? Pentsatzen dugu interesak daudela, ez da, lehen aipatu dut oso indartsuak dira eta pribatuko patronalak eta pentsatzen dugu presio handia egiten dutela eta nolabait baita ere sinistarazi nahi digute orain aipatzen ari den agendearen nahia dela pribatura joatea. Aldiz, osasun arloan ainargi ikusten dugun guztiok ez sistema publikoaren beharra eta hezkuntza sisteman ikustea zailagoa da, pentsatzen dugu. Eta agian horregatik da. Zeren eta lotura, segregazioa eta sareen artean ukaezina da. Horren inguruan eman ditugu urteak eztabaidatzen, esaten ziguten ez, denetarik dago guztietan eta egia da denetarik dago. Baina ja 2021ko irailean atera zen ikerketa bat, EAEko ikasleen eboluzio soziodemografikoa. Eta hemen aztertu nahi zuten zein den izek, ez dakit ikusten duzun, izek basuko ikasleen presentzia zein den sare pribatua eta sare publikoan. Alderantziz, sare publikoan eta sare pribatuan. A, B eta D ereduetan urteetan zehar. Grafiko hau ikusita diozu, hemen A, B, hau, tal, kual. Grafiko hau ez daude zera parametro berean eginda. Grafiko hau benetan, hau da. Hau da, izek basuko ikasleen presentzia sare publikoan eta sare pribatuan. Eta azken urtea, hemen neurtzen den azken urtea hartuta, kuadroa hauxe da. Hauek dira portzentajeak. Honek ere pixka bat engainatzen du. Sare publikoan izek basuko ikasleak dira A ereduan 80%, B ereduan 50%, D ereduan 32%. Sare pribatuan, izek basuko ikasleen presentzia da 6, 9, 3. Beraz, ezberdintasun handia dago. Orain, ez dezagun pentsatu ikasle pobre gehienak nolabait esateko publikako A ereduan daudenik ez daude, zeren eta hauek dira portzentajeak. Kontuan hartu ere, izek basuko ikaslei buruz ari garenean, ari gara 25% pobreenari buruz nolabait esateko. Horren barruan badaude ere jatorri atzerrikoa duten ikasle asko. Etorkinen artean 60% dago tarte honetan. Orduan, ikasle pobrenak edo zera basukoak non daude? Publikakoa ereduan daude hemen gutxi gora bera 15.000, B ereduan 2.800 eta D ereduan 45.000. Publikoko D ereduan matrikulatzen dira une honetan izek basuko ikasleak. Pribatuan zenbat daude, A ereduan 225, B ereduan 4.500 eta D ereduan 2.500. Beraz, segregazioa edo izek basuko ikasleak sare publikoan daude eta badu zer ikusirik ikastetxeen titularitatearekin. Denetarik dago toki guztietan? Bai, badago, baina toki batzuetan bestetan baino askoz gehiago. Baina honi ere zaitu behar zaio krisialdi demografikoa, hainbatek mahai gainean jarri dutena baita ere, afera honen baita, nor zu ere lehenago aritu zara,
itunpeko edo pribatuetako gehiegizko eskaintzaz baita ere, ez, eta hor askok bota dute galdera, ez, etorkizun batean eskolak zarratu egin behar baldin badira, ez dakit ikasle falta dagoelako, ez, gertatu ahalko litzatekeena, ez, lege proiektu honek ziurtatzen du publikoaren jarraikortasuna? Nik uste dut, guk uste dugu, bermatzen dula gutxieneko iraunkortasuna. Osea, denok dakigu eta legeak ere esaten du publikoak ezin duela desagertu, eta hemen aipatzen da. Esaten da sistemaren ardatza izango dela edo protagonista, baina ez dugu pentsatzen benetan hori sinisten dutenik. Zeren eta publikoaren garrantzia aipatzen dutenean, jarraian esaten dute unibertsalizazioa edo bermatu behar dutela. Bueno, susmagarria da hori atxikitzea honi, ezta. Orduan, pentsatzen dugu ezetz, eta esaten dute ere, esaten dituzte gauza asko, esaten dute plaza publiko nahiko egon behar dutela. Orain dela hilabete bat, atzera bota dituzten EAErako ziren Europako fondoetatik bideratutako 11 milioi euro zeuden, gitxi da, baina 11 milioi zeuden 0-3 urteko umientzako plaza publiko berriak sortzeko. Gure gobernuak esan zuen ez zuela horretarako behar, beste gauzetarako nahi zuen. Zeren eta plaza publiko nahiko omen dago adin horretako umientzako. Ez dago. Eta hemen gure inguruan ari dira sinadura jasotzen eta hemenga ez dago lako tokirik adin horretako umientzako. Hala ere, aio pentsatzen dute plaza nahiko egongo direla. Orduan, zer den plaza nahiko ez dakigula, baina begiratu aldugu, zeintzu diren, zein izan den, bueno, edo horretaz hitz egingo dugu gero, aurtengo matrikula garaian zein izan den. Matrikulazioaz ere lehentxeago momentu batean hitz egin dugu, eta nola azken aldi honetan ere, ez estanda edo arrabotsa sortu egin den, nola erreparatu dioztue azken aldi honi, eta zer usten du, zer evidentzia usten du mai gainean azken matrikulazioarekin gertatu denak. Bai, bueno, pues zalaparta handia sortu du, egun batzuetan, gero desagertu zen, zalaparta handia sortu zen, ikasle gutxi batzuk ezin izan zutela joan haiek aukeratutako ikastetxe pribatura. Bueno, beti gertatu dira lakoak. Lehenbizikoz gertatu da, esatea zinzarete joan kupoa beteta dagolako, eta zuek beste, eta gorde behar dira plaza pare bat uste zegoera zaurgarren dauden ikasleentzako. Baina hori beti gertatu da, eta gertatu zaigu ere, edo behin betiko emaitzak ez ditugu ezagutzen, emango dituzte maiatzaren 9an, baina badakigu kasu batzuk daudela ere, non publikoa aukera duten ikasle batzuk bideratu nahi izan dituzte pribatura. Bueno, baina hortaz aparte, orokorrean, begira, kontzertuak suposatzen da sortu ziren 87. urtean. Suposatzen zen horiek zirela sare publikoa osatzeko. Hau da, sare publikoa iristen etzen lekuetan kontzertatu behar ziren plazak pribatuarekin. Bueno, ikerketa bat dago eginda aurten, 2 urteko umien inguruan, datorren urtean etorri behar dutenetan. Bueno, EAEn badaude, 113 udalerri non bakarrik dagoen hezkuntza publikoa. Herri txikiak dira, horietako asko, 43 dira eskola txikiak, non ume kopurua oso txikia da, eta horiek hartatzen ditu sare publikoak. Baina, bi eskaintza mota dagoen tokiletan, eskaintza pribatua handiagoa da publikoa baino. Ez herri guztietan, baina bai oro har hartuta Bizkaia eta Gipuzkoa, bai hori gertatzen da. Eta gertatzen da ere hainbat herritan, gehienetan. Eta gertatzen da inkluso herri askotan eskaintza publikoa ez dela iristen 35%. 13 udalerrietan eskaintza pribatua nahiko izango litzateke ume guztiak jasotzeko. Eskaintza publikori gabeko herriak ere badaude, eta legeak dio derrigorrean zonalde guztietan eskaintza publikoa egin behar du. Zer egin dute? Zonaldeak handitu. Hau da, hemen baldin badut herri bat eskaintza publikori gabe, esan dute, bueno, zonaldea izango da, onaino etorriko da, eta hemen dagoenez nahikoa da. Pentsatzen dugu planifikazio hori horrek benetan egiten dula pribatuaren alde. Eta, klaro, behin betiko datuak ez dauzkagu, baina zertxobait badakigu, eta badakigu Bizkaian adibidez, sare publikoak ikasle asko galdu ditula, eta pribatuak ez. Eta
galera horrekin batera zer dator, B ereduen askundea portzentajetan eta D ereduena jaistea. Oso larria dela pentsatzen dugu benetan. Eta gainera orain ereduak aipatu dituzula, ez? Hori foku nagusiak bai publikotasunean zerreazioan izan dira, eta hirugarrena bada euskara bera, ez? Zentzu horretan gainera, eragile gehienek edo kritikak egin dizkieten guztiek euskara izan dute horre izpide, zer jartzen du arriskuan? Pues, begira, hau lotuko dut baita ere aurreko gaiarekin. Erraz lotzen dugu orain segregazioa eta publikotasuna, baina hemen ere lotu nahi dut euskara eta publikotasuna. Bueno, hasteko, euskarak babesa behar du, ez da osalantzarik, esfortzu handia egin da eta egiten ari da, hezkuntza sistemak berez ezin du normalizazioa bermatu, baina bai bere esku dagoen guztia jarri behar du, ez? Zalantzarik gabe. Eta jartzen ari da neurri batian, eta askoz gehiago sare publikoan pribatuan baino, begira. Une honetan sare publikoan normaltasun osoz matrikulatzen dira ikasle guztiak ereduan. Beraien jatorria edozein izan da ere, eta beraien etxeko hizkuntza edozein izan da ere. Eta hau ez da berez sortu, hau lortu da familia eta langile askoren borrokaren ondorioa izan da hori. Borrokatu dute, haiek euskaldunak ez izan da ere, argi ikusi dute eskuartean baldin badugu hizkuntza bat zaindu behar dugula, eta guztion ardura dela, ez? Eta horregatik iritsi garen tokiraino. Baina, karo, aldi berean segregazioak eragin txarra dauka euskaldunizazioak eta kulturaren transmisioan. Talde batean, ikasle guztien artean ez baldin badago hemengo autoktonorik zailagoa da konbentzitzea ume horiei benetan euskara haien hizkuntzare badela, ezta? Osea, hor lotura zuzena dago. Bestaldetik, A eta B ereduen 72% sare pribatuan dago. Oinarriko hezkuntza hartuta, aurre hezkuntzatik DB-zera. Aurre hezkuntza soilik hartuta, A eta B ereduen 82% dago sare pribatuan. Beraz, hor esfortzu edo utxunea ondizena sare pribatuan dago, zer dela eta indartu behar da hori, ez? Baina, legearen edukira joan da, pues, nik uste dut hemen aukera batzuk daudela, eta da esatea, hemen bide batzuk arditzake ikastetxe batean, eta denok dakigu murgiltze eredua edo murgiltze sistema dela emaitza honenak eman ditzakeena. Ez dute hori egin, eta esaten dute ez gu jarriko ditugu helmugak lortu behar dira maila hauek, baina ez dakigu zelan iritsiko den horretara. Eta maila hori jarrita, esan beharko zen, orduan maila horretara iristen ez dena, ez izango du titulua eskuratu, eta esan dute ez hori ez dugu egingo. Beraz, zer egingo dugu? Egingo dugu, exigitze ikastetxe guztiei hizkuntza plana, baina hori dagoeneko publiko guztietan badago, eta besterik ez, gero adierazpenak badaude, bai eskola hizkuntza izan behar dula, horrekin ados gaude, baina ez dago benetako neurririk hemen, hau oso kezkatzekoa da benetan. Ez bermen falta, ez? Legeak aurrera egin ezkero gero ea, ez? Nola baieztatuko den horixe edo bertan idatzitakoak, ez? Beteko direnik eta bagabiltza hitz egiten edukiaz, baina tira, ez? Prozedura zere agian bada esatekorik ez zen ere ikusten gabiltza nola bai zuek, zein kalera irten diren beste hainbat eta hainbat herritarrek izan dituzten datuak, esku artean proposamen oso zehatzak, baina ez direla jasotzen, ez? Nolako balorazio egiten duzue plataformatik prozesuaz, beraz? Prozesua pentsatzen dugu, hasi zela espaldian, begira, 2018 urtean Kristina Uriartek lortu zuen akordio bat, pribatuko patronalekin batera. Bere hartan geratu zen, baina asmoa bazen lege bat egitea, ez? Gero, ondoren, alderdi batzuen artean akordioa borobildu zuten, eta 2021ko irailean, heldu ginenean, hasi zen zurrumurrua. Badator legea. Eta orduan esan zuten, egingo dugu hemen prozesu parte hartzailea, eta egingo dugu iragileak eta 90 iragile baino gehiago pasatziren legebiltzarreko hezkuntza batzordetik, hainbat ekarpen egin ziren, eta gero atera zuten testu bat, eta esan zuten prozesu honen ondorioz, hau egin dugu. Eta hori hartu zuen batek esan zuen, hau da, abuztuan irakurri nun testua.
aurretik lotu zuten partidu batzuen artean eta gero aurkeztu zuten 4 partiduen artean parte hartzerik benetan ez nuke esango egon denik, hau da, josita egon den gauza bat, ez. Iritsi da 4 alderdi horien arteko akordioa, gero lege proiektua onartu du Eusko Jaurlaritzak, eta gero ikusi dugu nola bakoitzak kritikak egiterako orduan, kritikak edo adierazpenak bakoitzak bide ezberdinak hartu ditu, ez? Askok hauteskunde saletasunaz edo egotzi diote norabide hori, nola bizi duzue zuek hori, ez? Nola ulertu orain alderdik hartu dituzten jarrerak edo bai kokatzen duzuen ez hauteskunde garaian, eta horrek ze arrisku ditu edo nola kaltetzen du prozesua bera? Pues, ez dakigu, partiduen tripetan ez gaude zartuta. Pentsatzen dugu hasierako akordioak ere kontraesan handiak zituela bere barnean, ez da? Agian, edo askotan zu baldin bazoa zerbait adostera edo negoziatzera diozu, nire ideiak sartzen ditudan, igual gero esaten duzu, ia nire idei bat hartzen duten, eta azkenean esaten dute, ia nire 2 esaldi txertatzen duten, eta horrekin konformatzen zara. Pentsatzen dugu olako zerbait gertatu alzela akordioan. Eta une honetan ere, irakurtzen legeari eusten dioten 2 alderdiek ere oso irakurketa ezberdinak egiten dituzte, puntu zehatzetan. Orduan, ez dakigu gailendu den hori akordioaren itxura ematearen nahia edo zer. Eta bai, pentsatzen dugu, igual hauteskunden garaia ez dela egokizena eztabaidetan sartzeko. Adibidez, euskararekin lotuta agertzea, euskara gehiegiko garrantzia ematen zaiola hori gezurra da, eta gainera hori esatekoa da. Zuk uste duzu benetan egungo Euskal Herrian utz dezakegula euskara zakarrontzira botatzen. Ze gure esku dago bakarrik, euskara ez du beste inork aterako aurrera, ez? Eta orduan baina batzutan gauzak esaten dira ez dakigu oso ondo zertako nondik hartuta, bai. Ez, gainera behintzat egia da ez, oraindik baduela horri bilbidea egiteko legeak berak, aurre ikusten duzu edo ez, dakit esperantzaz ere hitz egin genezakeen ez, hori aldaketak gauzatuko direnik, ea zer espero duzuen, ez dakit lege biltzarretik bertatik ere ez, agian jarreren aldaketa bat ez, bukatze aldera datozen edo datorren epe honi begira zer duzu esateko? Patxada sartuko balute eta atzeratuko bazuten pixka bat, asuntoa pixka bat edo askotxo, ze lege txar berri bat ez dugu behar ezertarako, eta benetan pentsatzen dugu hau txarra dela, ez. Pentsatzen dugu publikoaren alde egin behar dela, publikoa delako guztiona eta guztiontzat. Euskara, gertutasuna, laikotasuna eta parte hartzeko aukera gehiago ematen dituna, kontrataziorako irizpide garbilak eskaintzen dituna, eta, guztion eskubideen alde egiteko pentsatzen dugu publikoaren alde egin behar dela. Entzuten ari gara ere egun hauetan, zerbait lotzen ari direla hezkuntzako sindikatuekin, hezkuntza alorreko langileen lanbaldintzak hobetzeko. Hori zalantzari gabe gauza ona da, baina pentsatzen dugu ikusmira zabalagoa izan behar dula, eta baita sindikatu ere dagokizela borrokatzea publikoaren alde, ez bakarrik hezkuntza sektorekoen alde ez da, eta nolabait badirudi planoak nahazten saiatzen ari direla, eta baina jarraituko dugu, ez? Hau proiektu hau ezagutu baino lehen hasi ginen, eta legea onartu gabe ere jarraituko dugu, ez dago besterik. Premisari horri helduta utzi behar dugu elkarrizketa hemen Arantza, mi esker gurekin tartea hartze arren, jarraituko dugu gertutik ez, legeari berari bilbide horri geratzen zaiona, eta ero esan duzu ez, borrokan jarraituko duzuela legea txarra, ona, edo erdipurdikoa izan da ere, beraz horixe, mi esker eta hurrengo arte. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Horeka bat txekatzen akatxau tapatzen Jauzi, eguneroko gaitasunaren legean Jauzi, abisatu zintugun denbora ezela galko ga Jauzi, ez ginen agitu ero
batean gixara meskile gizinela. Moztu, kendu dizkizute zure galme hatxagarria. Moztu, abisatu zaitugu aske izan baliozko dela. Moztu, ez ginen argitu egotu zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean. Abisuak emanaren dena denan kasartua da. Abisuak emanaren abisuak emanaren ameskireki kontzira. Abisatu zintugu asketan baliozko dela. Abisuak emanaren abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean. Abisuak emanaren dena denan kasartua da. Abisuak emanaren abisuak emanaren abisuak emanaren abisuak emanaren abisuak emanaren Ordu bata iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Fermi Rubiralta eta Alaitz Arrandoña, ondo etorri. Eguerdion. Eta hasteko Gotzone Sagardui osasungintzako sailburuak, osasun saileko sailburuak egindako iragarpenari helduko diogu, ez? Berak esan duenez, enplegua egonkortzeko inoizko lep jendetsuena iragarri du Osakidetzak, hemen 7.600 plazatik gora iragarri zituen atzo, daukagu bideo bat datu horiekin eta helduko diogu eztabaidari. Lan eskaintza publiko berri honetan, Osakidetzak 7.639 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta, eta horrek Osakidetzaren historiako prozesurik handiena bihurtzen du enplegu publiko egonkortzeari eta sendotzeari dagokion. Orain artean Osakidetzari gauzak arperiatu egin zaizkionean, osasun sailaren erantzunetariko bat beti onda bideratuta langile faltara eta arlo hortara, nola ikusi zuen iragarpen hau?
Nik uste dut betiko moduan, arazoak konpontzeko beti apur bat atzeratuta goazela, beti berandu goazela. Eta gainera, entzun ditut adierazpenak eta berak harremanatu du greba, dauzena deituta urrengo asterako ez urrengorako, 18-19 hauteskundeak direla eta nik uste dut deialdi hau, bai dauka lotura, zuzena hauteskundekin, ze gainera, hori, lepan aurkeztuko direnek, esan duten izan da, badatak ez dira aproposenak, batez ere, udan jarri dituztelako, eta orduan, da garai txarrena, solako gauza bat egiteko, ze, klaro, baldin badauz profesionalek frogak prestatzen, ez daude egoteko ambulategietan edo osasun zentroetan, eta normalean udan oporrak direla eta, normalean, langile kopura jaisten da, ze jendea hartzen ditu oporrak, behar den bezala, nik uste dut defendatu behar dugula beraien deskantzua, ez dira data aproposenak, eta gainera, aurreko lepen emaitzak ez dauzen ez oraindik argitaratuta, nola jakingo duzua prestatu behar duzun ala ez. Dagoela dana presaka nire ustez eginda, berandu eta presaka, ez dakiz igual kontraesan bat da, ez? Eta gainera hori berak esatea, grebak edo daudera deituta hauteskundeak direlako, nik uste dut olako deialdia bai dauka lotura zuzena horrekin. Atzerapenen kaltea salatu du hor beste ELA sindikatuak? Bueno, Alaitzek dioen bezala, argi dago Osakidetzak momentu honetan jasotzen dituen kritikak estaltzeko saiakera argia dela, hauteskunde garean gaude gainera, eta inoizko kopuruenak esan nahi du aldez aurretik konbokatu ez dituelako, argi eta garbi. EPK konbokatuko bazituen, esen horren zera masiboki deialdi hau konbokatu beharrik, hori alde batetik. Alaitzek ere azpimarratu egin du zelan 2019an egindako zera emaitzak ondino, gaur egun hau da lau urte pasata, ez dira atera emaitzak. Gogora dezagun gainera, aurreko sailburu batek dimisio eman behar izan zuen, egon zirelako edo salatu zirelako tarteko irregulartasunak konbokatoria hartan, famatu hartan. Eta gero beste alde batetik, eskubide sindikal baten erantzuna baino ez da. Beraz, estaldura pilo bat eta edukin hori zalantzakorra, ez da. Gainera, esaterako azterketen emaitza ez gabiltzala, nola da posible, hainbeste denbora pasata gero, talako iragarpenak egita eta oraindik ere aurreko prozesuak itxita ez dituzunean. Ni horregatik esaten dut presaka eta berandu. Nik ikusten dudana da gauzak ondo egina, beste emaitzak egun beharko ziren argitaratuta, batez ere, zu jakiteko aurkeztuko duzun zure burua urrengo batean edo ja plaza deko, zu eske dinot, aldea da itxela, ez? Eta gero, berak esan duena, azken finean ematen du lepa guztietan ez dagoela gardentasunik, ez? Ez dagoela argi zein den prozesua, nola egiten diren gauza, azken finean, azterketa hauek dira ordenagailuz egindako rollo bat, orduan nola ez dituzu emaitzak, ez? Gero dago meritoak eta holan kontutan hartzeko, baina nik uste dute gainera jakinda hau arazo estrukturala bat dela, langile falta hori edo defizit hori aspalditik datorrela, nik uste dut esfortzuak egin beharko ziren lehenago, ez? Dinot, emaitzak horiek argitaratzeko, jendea plazara betetzeko, eta gero atera berri batzuk, baina nik uste dut hori presaka eta berandu. Eta nik uste dut larriena ikusita Osakidetzaren zemotatako arazoak dituen eta zemotatako arazoak salatzen diren momentu honetan, jokatzen da ambiguidade baten. Nik ez dakit funtzionaritzan edo sistemak ondo ezagutzen den jendeak, baina argi dago, konbokatzen denean plaza bat, ez du esan nahi ez da plaza bat edo pertsona bat gehiago kontratatzen dela.
baizik eta lanean dauden postuak finkatzen direla struktura finko baten bidez. Beraz, eman nahi du irudia nola berrindartzen dela sistema publikoa, eta hori ez dela horrela, zuzenean gutxienez, kontratazio gehiago emanez, edo dirutza gehiago mai gainean jarriz. Baizik eta, legez markatzen diren pauta batzuk jarraituz, eta Alaitxek esan duen moduan gainera berandu. Gainera, hori, salatu dutena balangileek, batez ere, salatzen dute aie, baina nik uste dut gizarteok zeu zer esan behar dugula, dala hori, datak ikusita, zenolako zerbitzuaren murrizketak egongo diren. Ordutegia dela eta, ze normalean badauz garai batzuk non murrizten direla ordutegiak berez, ez? Aste Santuan, Gabonetan, eta baita ere udan. Honekin, okerrago ibiliko gara. Eta azkenean pairatuko dugunok izango gara, hori, ez dakit, pazientek edo esango nukenik, ez? Orduan, atxarto eginda, ez? Ez baina lehen irregulartasunak aipatu dituzula ere ematen du, ez? Horretara adi egoteko deialdi bat ere badela, ez da izan ere justo Osakidetzarekin lotuta hainbatetan, ez? Zuk aipatu zuna entzuten zuna izan altzen, baina beste hainbatetan, ez? Beti egon dira hor salaketak sindikatuen partetik, Osakidetzako lepak egin direnean, ez? Hori, trampatan aritu diren ala, ez? Adi izateko garaia izango da hau ere. Ez dakigu. Segurazki gehiengoetan ez, ze normalean irregulartasunak gertatu dira medikuen plazak betetzeko, eta ez beste motatako plazak. Ja nolabait gehigarri bat da sistemari, ez da, zelan konpartitu dezakete medikuek administrazio publikoan zein arlo pribatuan bere lana, eta hori funtzio publikoan soilik osasun arloan gertatzen dela. Ikusi eta gainera ez, esaterako Nafarroa nolako estanda suposatu zuen alako... Bai, arriskua hor dago, ez? Nik dinote honetaz hitz egiten dugun bakoitzean, hori mai gainean ipintzen da. Beti dagoela sektore pribatuen interesak hor, atzean, ez? Eta horrekin batera, datorkigun gauzak, ez? Guztot, garrantzitsuena dela, batez ere, berak komentatu duena. Eta da, honek ez du suposatuko osasungintza indartzea, eta ez dakit nik zelan saltzen duten. Neurri baten finkatzea eta bazen garaia langile batzuk suposatzen dut barne aldaketa gutxiago egongo direla, beraz hor mantenduko dira denbora gehiago langileak, eta honek beti suposatzen du bezeroentzako, kasu honetan paziententzako, hobekuntza nabarmen. Horregaitik aldarrikatzen dute besteak beste, sindikatuek, ez da, baina eske hori da legeak markatzen duena, ez du egiten legeak markatzen diona baino zerbait gehiago. Bai, behartuta daude, eta esaten dute alegin moduan, izango balitz moduan, edo saltzen digute horrela. Gauzatu txarto antratuak egon dira, ez? Eta orain egiten zu iragarpen bat modu politean estaltzeko dagoeneko txarto zegoena, ez? Eta gainera hor, hasieran aipatu duzuzuk nola greba deialdia badagoen, ez? Osasungintzan, 18 eta 19 okerrez banabil, eta hauteskundegatiko protesta bat dela esan du Sagarduik, ez? Aurkezpen hau egitarekin batera, ez? Horrela dela esango zenukete, egia da ez justo hauteskundealdia badela? Nik uste du legitimo, baldin bada legitimoa da. Ze azken finean, politika baten martxa aldatzeko iaia momentu honetan dagoen bide bakarra da hauteskunde batzuen aurrean salatzea zelan kudeatzen den res publika, azken finean, gauza publiko, momentu honetan importanteena ze gogora dezagun, EAEko presupuesto osoan osasunak daramana da gehien gastatzen duen sailak. Eta ez da Sagarduik defendatuko zuen moduan seguru aski
indartzen dutelako esparru publikoa, baizik eta langile gehien duen esparrua da beraien kompetentzien artean. Hori azpimarratu behar da. Bestela, estatu normal bat, estatu independente bat izango bagina, hori diferente izango litzateke seguru aski, beste sailetan bideratuko zen presupuestorik handiena. Ikusteke dago jakina, eta espero dezagun ikus dezagula egunen baten. Baina momentuz hori ez dela horrela. Eta beraz, Sagarduik eman behar du bide bat honi, eta onartu behar du hori gertatzea horrela. Esan duzu hasieran nola legitimoa baden, ez? Garai honetan halako protestei bide ematea, eta egia da, eukaztina dela ez, politikarien diskurtsoetan txertatuta badagoela osasungintzaren gaia bera, eta bai Gotzonek egin du iragarpena, hau esan zuten ere Iurretan irekiko zutela logistika zentro berri bat, ez horrek suposatu ditzakenekin, beraz, adierazpen hauek egitea, ez, edo txartotzat esatea protestak garaionetan egitea daudela? Nik uste dut gainera, ez dela egia momentu honetan egiten ari direla, edo proiektatu direla, baizik eta daramatzagu ja urteak eta pandemia garaian baitan, jendea ateratzen kalera, hori osasungintza publiko eta presentziala baten aldekoa, ez, eta indartu batekin, eta batez ere lehen arretan dagokionez. Orduan, orain esatea, erabiltzen ari direla, greba batez ere hauteskundeak direlako, lehenengotarik nik esango nuke, daramatzatela ja nahikotzo sindikatuak bebai eta gizarteok salatzen zenolako egoeran bizitzen ari garen, eta gero beste aldetik nola ez duzu erabiliko hauteskunde garaiak gauzak salatzeko, daukagun estatu demokratiko batean nik uste dut daukagun aukera bakarra, gero behin hauteskundak pasatu ostean, dana berriro, ez dakit nola esaten den ez dela lokartzen, baina jeizten da nik uste dut adierazpen hauek ez dira egongo pare bat hilabete pasatu ostean. Nik uste dut orain adierazpen hauek agertzen dira garaia delako, haiek ere garbitzeko arpegia eta ez dakit aldarrikatzeko gauzak egiten ari direla, eta normala da herri mugimendua, sindikatuek eta jende guztia orain atera nahi izatea, salatzera dagoen egoera, eta batez ere ea presio soziala egiten den. Gertatzen dena da hemen batzutan komentatu duguna, batzutan ez dakigu jendearen botoa, eta orain bai gauz botoa hitz egiten aldatzen den olako gauzak gertatzen direnean, edo beti jarraitzen dugu norabide bera. Hori galdetu behar nuen, ea benetan uste duzuen, edo aukerarik dagoen alako protestek, edo osasungintzatik egiten diren adierazpenek botoa aldatzeko tarterik ematen duten. Nik uste dut, ikusita maiatzaren 28 udal hauteskunde eta diputazioetarako hauteskundeak direnez, eragin txikiagoa izango duela horrelako gaiak, gaiak edo aurrekoa, badibidez, hezkuntzako sistemarekin nik uste dut antzeko pareko zerbait gertatzen ari dela. Agian aktoreak apur bat ezberdinak direla, baina atzean dagoen arazoa eta zera da estatuaren eta gizartearen estatuaren privatizazioaren martxa neoliberalismoarekin berdin-berdina da. Nik ez dut ustez, azken finean egia da udalek eta diputazioek kontu honetan eskumen gutxi dutela, eta badute bere eragina jakina, eta jendeak nolabaiteko era frakzionatuan ikertzen duela udalaz udal zera horren arazoak eta horren bosketa. Baina, jendeak pentsa dezala, zer dagoen mai gainean, eta mai gainean dagoena da mantentzea, ala ez mantentzea, gure gizarte mailako garapena, estatus soziala, eta hainbat urtetan defendatu dugun estatus propio bat. Mendebaldeko Europa bere garapen ekonomikoa, bere klase baxuenetan bestelako mundua, baina apur bat altuagoa baldin bada, horrexegatik baino ez da. Eta hori galtzen badugu ere, jendeak pentsa dezala, noraino ailega gaitezken. Eta gainera nik uste dut, jendea ez duela ikusten lotura, baina azken finean udaletxea da gure instituzio hurbilena, eta orduan berak egin beharko du transmisio hori, Eusko Jaurlaritzarekin, edo nik ikusten dute haiek
euki behar dute borondate bat, bai, gizarteok trasladatzen ditugune aldarrikapenak, Eusko Jaurlaritza mahai gainean ipintzeko, baina gertatzen dena da, batzutan egiten dutena da, hori baloia pasatu eta esan ez dala bereien kompetentzia, eta gero, badauz gauza batzuk txikiak, igual ez hain handiak, eta igual ez hain, ez dakit garrantzitsuagoak, baina bai itxi zuten Samurreko udal ambulantziak, hezkuntza dela eta nola dauzen eskola batzuk, ez daukatelako kalefazionik edo ventilatzeko zerarik. Nik uste dut udaletxek orokorrean egin beharko dutela bebai zeo zer gauzak hobetzeko, ez? Eta nik uste dut gauza batzuk ez badira hobetzen, orduan goaz berriro privatizazioaren aldeko. Asasuna dut, eskola bat ez badeko eraikina ondo jantzita, esate baterako, edo ez baditu patioak egokiak, umeak bere aizialdiaz gozatzeko, orduan jendea zer egiten du, bere umea ikastetxe pribatu kontzertatu batera eramatea. Orduan, nik uste dut ezin diogula kendu ardura udaletxe bati, nik uste dut berak ere, bere tresnak dituela gauzako betzeko orokorrean. Eta dozelan ere bere gertuko jendeari zerbait larria gertatzen zaionean, egin beharra da, salatzea, gutxienez salatzea. Eta momentuz, gehiengoek, nik gutxienez ez dut askorik ikusten horren jarrera, ez da. Eta etorkizun batean, beste bari helduko diogu, ez honi ere eragin diezaiokena, badela laburteko etenaldiaren ostean zorra PPG-aren 60% mugatu beharko dutela Europar Batasuneko herrialdeek, hemen salaketa bada nola zerbitzu publikoak izango diren lehenbiziko kaltetuak, hau bada torrez, COVID garaitik, ez dakit, albiste ikusteko tarterik izan duzuen? Nire kezkatzen nagoena da, hori, esan dutela, ezinturria estutzeko egarai aldu dela, baina nik uste dut egoera ez dela aldatu. Eta aldatzekotan, okerrera jundala, ez? Azken finean presioen igoera ordeko, alokaioren presioen igoera. Bizitzaren presioa igo dela, eta orduan jende batzuk bakarrik ditu zerbitzu publikoak orokorrean, ez nago esaten osasungintzan edo hezkuntzan, baina baita ere, bere bizi kalitatea aurrera emateko, orduan gastu publiko edo gastu soziala jeisten baldin bada, pertsona horiek ez dakit non geldituko diren, ez? Baztertuta geldituko dira. Orduan, ez dakit garai onena dela, edo zelan erabaki duten orain dela momentua hori egiteko, eta gainera esan duguna, dinot, hori kentzen baldin baduzu, gizarteon babesa amaitzen da. Gerriko estutzeko garaia eta gorputzak ez duela gehiagora ematen. EAeko osasun arazoak nolabait da mikro, eta horren politikaren izango zen makro, ez da, politika orokorrak edo arazo orokorrak hor daude, ez da. Aspaldiko urtetan argi eta garbi ikusten da, zelan Europar Batasunak lerrokatu da inolako arazo gabe politika neoliberalen alde. Garai hartan igoratzen naiz, orain dela 20-30 urte, beti pentsatzen genuen, eta horrela zela neurri handi baten, politika sozial handiagoak, politika keynesian handiagoak egiten zituen Europar Batasunak. Baina orain dela 20 urtetik ona edo apur bat gehiago, agian Strauss-Kahn famatu gura gertatu zenean eta bere ordez berriek zuzendu dutela instituzio ekonomikoak, baina ez dakit honekin batera edo apur bat lehenago, hasi da horren zera gauzak. Nik benetan ez dut ulertzen, zergatik orain zorroztu behar dira zorra ordaintzeko momentuan, noiz momentu honetan dirua askoz garestiagoa da orain dela 2-3 urte baino. Eta ez dut ulertzen zergatik estatuek oso merkea zegoenean dirua edo ia debaldekoa edo doainekoa ez zuten inbertitu zorrarekin bukatzeko. Azalpen bakarra nire ustez dela ez zutelako nahi jeitsi zorra da nolabait horrela baldintzatzen da, baldintzatuta dute Damokles ezpataren atzean, azpian edo nahi duzuen bezala esan,
estatuen ekonomiak, eta horrela jarraitzen dutela. Ikusten dugunean, aldi berean, sortu zuten zorraren zati handienetako bat, hau da, bankoek krisi dala eta ez zaio adibidez eskatzen, beraiek duten zorrak itatzeko, eta bitartean ez duten inolako lotzarik asaltzeko dituzten etekinak, ez da? Baina, bueno, gutxienez, memeloen kontua ez dugu izango, eta suposatzen dut jendea jakin behar du zergatik gertatzen den horrelako politika mota, ez da? Nik uste dut azkenean mikroan, politika bihurtu da negozio bat, nun mantendu behar dira botereak, eta ozen botereak, eta berdin dio zer gertatuko zaion jendeari, eta mundu mailan gauza bera, orduan askotan mai honetan hitz egin dugu erreforma fiskal bat egon beharko dela estatuan edo hemen edo dana dela, baina nik uste dut mundu maila edo aldaketa bat dago edo dana pikutara joango da. Orduan askotan hitz egiten dugu mikros, baina nik uste dut eragina daukala leku guztietan, eta sistema hau mantentzen ari da, hori, boterean daudenak daukatelako beraia entriki mailuak, zuk esan duzuna, ez dauka zentzurik, edo ez da praktikoa edo ez da efizientea egiten ari dena. Baldin badeko zu bankuak sortzen dituztenak milioiak eta milioiak, pertsona bat, ez dakit nola esan, interesak ez baldin baditu, egingo luke beste era batean, hau sortzen baldin badiozu, mendik aterako dut, ze haiek ez dute txarto pasatuko, ze badakigu bankuek daukatela hainbat tresna, jarraitzeko boterean, jarraitzeko bere, ez dakit nola esan, bizi kalitatearekin, eta justo kontrakoan ikuste dute jende asko, oso txarto pasatuko duela zerbitzu publikoak amaitzen baldin badira, murrizketa gehiago baldin badauz. Ez baina gastu publikoa txikitu egingo dela, titular horren azpian kaltetu bakarra herritarra da. Dudarik gabe. Ez dakit, publiko-pribatuaren arteko eztabaida sortzen denean, batzuetan ematen du jendea ez dela konturatzen, publikoa daukagun momentu honetan tresna bakarra, ezberdintasun sozialak baretzeko edo amiltzeko gutxi denez. Bestela ikusi behar dugu, ze handitzen ari denean momentu honetan publiko eta pribatasunaren arrakala jakina pribatuaren aldekoa, aberatsak aberatsagoak dira eta pobreagoak dira. Eta da, koltsoi bakarra horrekin nolabait amiltzeko, ez bukatzeko. Ze horretarako beste neurriak sakonagoak segurazki beharrezkoak izango dira, baina gutxienez aurre egin izateko. Beraz, norberaren dagoela apostu garbia egitea publikoaren gauzen aurrean, eta aldi berean salatzea, eta horregaitik daukagu adibidez hauteskunde batzuk, publikotasun sistema hori defendatzen ez denak edo defendatzen ez dituztenak. Gainera, askotan hitz egin dugu gastu publikoari buruz, baina ikuste dut gastu publikoa murrizten denean jendearen eskubideak murrizten dira. Eta hori bai da titularra, dinot. Askotan hitz egiten dugu publiko eta pribatuen artean zer dagoen, baina azkenean ukatzen direnak dira jendearen eskubideak. Eskubideak hezkuntza publiko eta duina eukitzeko, osasungintza publiko eta duina eukitzeko, eta hainbat gauzak suposatzen direnak berez gure eskubideak direlak, eta galtzen ari gara, eta jende batzuk edo ez du onartzen, edo ez du barneratzen, eta horregatik ez da ateratzen kalera. Nik uste dut bestela jendea jakingo balu zer suposatuko da hauze, ze gaina adibidez osasungintza nik uste dut argi da garbi dago, zuri ematen baldin badizute edo murrizketa batzuk baldin badauz, eta horrek esan nahi du itxaron zerrendak handitzen direla, edo espezialista batekin egoteko egon beharko zarela ez dakizen bat denbora zain, azkenean zure osasunaren kalte joaten da, dinot, oso gogorra da, holan esan da, baina ikustu dutia heldu garela puntu horretara, non pentsatu behar duzu, zure osasunaren kalte doazela murrizketa hauek, ez? Edo asko simpleagoa dela nire mediku baten aurrean zaudenean pentsatzen baduzu edo pentsatzeko aukera baldin baduzu agian agintzen dizuna edo egiten dizuna da diru gehiago egitea eta ez zure osasunaren aldeko kontu bat, nik horregaitik argi eta garbi zein izan behar den zera apostua, ez da?
iruditzen zaigu ere, ea diru publiko hori ez, ze eragilek banatzen duen eta nora bideratzen duen, ez? Baina murrizketa gatoz eta dagoen diru publiko horrekin ez zer egiten den badela, ez? Pribatutasunaz orain zaiten gabiltzala, hori bintzat orain artean, ez? Norabidea hori izan da, beraz, dagoena ere ez nola erabiliko den esperantza Utzi, ze azken finean aurrekoan esan zuten osasungintzan zegoen inbertsioa izango zala inoiz baino altuagoa, baina gero hartzen baldin baduzu banan badakizu parte bat joango dela sektori pribatura, hor egiten dira hainbat proba, orduan ez dakit, nik uste dut hor dagoela, ez dakiten nola esan, ez da gezurra, baina da, ez dakite modu ezberdinak hori interpretatzeko, eta ez dituzten ez gauzak argi esanez, gelditzen da, orain entzun ditugun adierazpenekin gertatu dena, ez jendea pentsatuko du, honek indartuko duela, jende gehiago gongo da lan egiten, eta justo da kontrakoa, ez? Osea, bai, lan egiten dutenek lan baldintza hobeagoak edukiko dituzte, eta hori eskertzekoa da, eta bazen garaia, baina da esaten duguna. Beti izan da gure eskubidea. Gertatzen dena da ez dela bermatu, ez? Eta nik uste dut hori, hainbat, ez dakit, mesfidantza sortzen ari dela jendeaz, olako jendetan, olako gauzak entzuten ditugunean. Eta reforma fiskalen jartzen da askotan hor fokua, hor zer da borondate falta eta horrekin azaldu daiteke bai makroan zein mikroan, ez lehen hitz egiten genuen hemengoa mikroa litzatekela eta makroan guztietan hitz egiten da horren beharraz, tala ere? Ez que neoliberalismoaren tesia beti da teorian zerga gutxiago, gero horrela inbertitzeko gehiago izango dela, baina hori gezurra da. Gezurra da. Jendeak inbertitzaileek egiten dute inbertsioa aukera baldin badute diru gehiago gastatzeko. Eta berdin da, diru gehiago duten inbertitzeko ala ez. Eta hori murrizten dela beste ekintza sozial eta gizartetarako. Hori argi dagoela. Hori bai, ez bada gastu militarra jakina. Ze horiek bai dira gastu sozialekin batera jartzen direnak, ez da? Zan nahi dut, argi dagoela zer dagoen atzetik, ez da? Eta argi dago zergen banaketa da, hori, instrumento bakarra, amiltzeko lehen esaten nuen bezala, ezberdintasun sozialak, punto. Nik uste dut argi gelditzen ari dela da, azken finean lehen beti esaten zen, estatuak, edo estatuek boterea zeukatela, ez? Gaur egun estatuek benetan boterea daukate gauzak aldatzeko, edo ja dauz oligopolio batzuk edo enpresa batzuk, haiek baino boterea handia daukaten eta beraien eragina gero eta gehiago nabaritzen ari dela. Ze hori mikroan ere ikusten da, zenbat zentru pribatuak sortzen ari diren hainbat tokitan, Bilbon dekogu gauza inguratuta eta txampoinoiak bezala sortzen dira. Eta ez bakarrik hori osasungintzan, bai ikusten da hezkuntzan, bai ikusten da residentzietan, dauz hainbat arlotan, non nabaritzen dela pribatuen sektorea indartzen ari dela. Eta honekin gai hemen utzita beste kontu bati helduko diogu, izan ere Irunberri 1990 Arroiaren negarra liburuak kaleratu du orain gutxi Pako Aristik. Hemen Irunberriko arroiako gertaeren bertsio ofiziala desmuntatu egiten da, hor Korkuera orduko Espainiako gobernuko barne ministroarena da, ezaguna egin zen bertsioa, nola esaten zuen etako kideek euren buruaz beste egin zutena, hala ere iritsi zaigu ikerketa lana, hause desmuntatzera, eta badugu Pako Aristi, idazle eta kazetaria kameraren beste aldean, ontaz hitz egiteko. Kaixo, eguerdion? Kaixo, eguerdion, onden zuten da? Hortxe, zuk gu, ondo? Bai. Hori ez, komentatzen ibili gara nola ez, argitaratu edo argia ikusi berri duen Irunberri 1990 Arroiaren negarrak, zer dakar liburu edo ikerketa lan honek, zer desmuntatzera etorri da? Hor bersio ofizial bat esarri zuen, Korkuera bere garaian, zure esan duzu bezala, eta han esatetzen suizidio kolektibo bat izan zela. Eta, ez zuen jendea sinestu, polemika handia egon zen, eta baina, ez zen sortu ez da ere bersio alternatibo bat, hori kristenatuko zuenik, eta
Horrela geratu zen, nebulosa batean ez da sostinezgarria da bat, baina berzio ofizialak bere indarra dauka eta ezarre geratu zen. Gero dago datu bat, jendea ez dakiena, eta datu hori da, handik 5 urtera, Germán Rubenak epaitu zuten, berak Susana egin zuelakoan, ze Susanak 2 tiro zeuzkan buruan, eta auxilioa suizidio edo leporatzen zioten, eta epaiketa hartan Rubenak errugabe geratu zen. Errugabe zergatik? Entzutegi nazionalak esan zuen, ez zegoela froga bakar bat ere fiskalari aurpegiratu zion, alegia estatuari leporatu zion, ez zegoela froga bakar bat ere han suizidioak egon zirela frogatzen zuenik. Soilik, usteak, hipotesiak, eta barrodun, erabat hankaz gora bota zuen berzio hori eta balio gabetu zuen. Eta esaten zuen, sententziak, liburuan dago, ez da hemen aurkeztu froga sendo bakar bat, eta ez dakigu nola eragin ziren persona hauen heriotza ekarri zuten zauri horiek. Hor jartzen du punto final. Ez du esaten, suizidioa egon dela ez da egia judizial bat, badirudi ez dela egon suizidio hori, orduan nola hil dira persona hauek, edo nork hil ditu, eta nola galdera horren bukaeran erantzunean ikusten den indar armatuak egon litezkela, hor moztu zuen eta ez zuen ikerketarik egin du. Orduan guk egin duguna da, berak, Audientzia Nazionalak uko egin zion ikerketa horri, hori burutu dugu, ikerketa independente bat izan da, eta hor atera da, dato asko eta asko lekuko berriak aurkitu ditugu, eta batetik desmontatu dugu berzio ofiziala, eta bestetik eraiki dugu berzio alternatibo bat, horrela, etorkizuneko historialariek izango dituzte 2 informazio iturri, aztertzeko eta erabakitzeko zein egiten zaien fidagarriagoa edo. Zer dio proposatzen den bertsio berri honek nolabait esatearren, ez? Behin ikerketa hasita zer ikusita edo zer geratu da agerian? Bai, guk hor kontatzen dugun bertsioa fundamentatu egin dugu. Zan nahi dut, kontrastatu ditugu informazioa bateko eta besteko. Oso gai komplikatua da, eta laburtuko izuet, baina liburuan dago zehazmeak guk lortu ditugun froga guztien dokumentuak eta testigantza berriak eta bat. Berzio ofizialaren funtsa hau da. Han Erbaz sargentoa egin zuten komandokoek eta zauritu zuten Dominguez Piriz, deitzen den beste sargento bat. Han beste 2 kabo zeuden, berzio ofizialak dio, tiroketa ondoren Piriz zaurituta oso larri zaurituta zegoela ikusi zutenean, kaboek, 3 guardia zibiloiek, kotxea hartu eta Zangotzara, osasun zentrora, joan zirela. Eta arroia hutsik geratu zela ordu erdi batez. Alegia, ihes egin zieten, eta tarte hori aprobetxatu zuten suizidatzeko. Guk horri buelta eman diogu eta demostratu dugu batetik Pirizen zauria ez zela larria, Korkuera izan zuen, odol asko isuri zuela eta bat, eta sumaria azterturik, handauden 9 dokumentuetan, inon ez da agertzen odorik dagoenik ere. Hospitalera eramaten denean Iruñera, esaten da, bala badauka, informazailan, azaletik zentimetro batera edo, eta ordu beten, zuzentzen diote, ordu betian, balatera, zauria garbitu eta listo dago gizona. Eta ez da ipatzen gizonaneko gol asko galdu du eta horrelakorik. Orduan hor hastenak ez du guztia. Antzerden ume batzuek ere, Gasteizko batzu, eskursioan, agitako batzuekin hitz egin dugu. Eta haiek diote, arroia ez zela hutsik egon, ez da minutu batean ere. Haiek handaudelarik, 3 auto sekreta datoz, bana-mana, zaten dite atera emendik, alde emendik, gero beste badator, eta Irunberriko aparkalekura ateatzen direnean, handaudez 8 Nissan Patrol, eta garrantzitsuena, helikoptero bat, dabil,
Korkuerak esan zuen helikoptero egizela hueltaka, besterik ez, eta ume hauek, diote, helikopteroak lur hartu zuen gure aurrean, gure gandik 50 metrora. Barrutik jatsi ziren 8 gizon armatu, garreko bidale bada, eta handiratzea gituzten oso violentoki, eta gizon horiek arroian barrura sartu ziren. Eta hirugarren datua da, han holandesa bat zegoen, Marian Usken, turista bat, arrean zegateratzen, eta berarekin itzin dugu, harreman egin dugu, beha nederlanderaz idatzi du honetaz, eta beha esaten du, lehen tiroketa entzun eta horbildu zela, eta guardia zibilak ikusi zituela, fusilak hartuta, gazteei tiroka, sorbaldan kontra jarrita, gazteei tiroka, segika, eta gazteak korrika beregana datozenean, militanteak, behar estudianteak deitzen diren los estudiantes. Militanteak beregana eritsi diren, esaten du, nizan patrola, ziztu biztian, beraien gana atorla eta beraien gana eritsi dela. Eta une hortan, estudianteak sasi artean eskutatu dira. Beraz, lehen minututik, poliziak badaki non eskutatu diren. Ez dira joan zangotzara bizita arroian barrura atzetik jarraika etorri dira. Eta bukatzeko, esaten da, Germán Rubenajek, gero atzailan aurkituko dute Germán Rubenaj, 8 aldea, eta Germanek dauka tiro bat hemen, lepoa, masai ezoran azpitik, zartuta kopetatik ateratzen zaiona, baina tiro bat dauka belaunean ere, atzeko partiak. Orduan, esan zuten belauneko tiro hori, hasierako tiroketan gertatu zela, baina gezurra da, zeren holandesa honek korrika ikusi ditu hirurak bere gana, eta korrika joan dira arbustota. Inorrez dago zauritua. Eta belaunean zauria daukanak, ez du, bala badaukanak, ez du korrika egiten. Orduan, holandesak ikusten ditu hauek sasi artean eskutatzen hirurak, sano, eta gero agertzen dira 5 bala dauzkatela. Germanek 2 hori dauzka, Susanak 2 dauzka buruan, eta Joni Zaralde dauka bala bat buruan, eta gerora, toxikologiak esango du, Irati ibaiko ura daukala diriketan eta urdaian baita ere. Orduan galdera oso zuma da, Germani belaunean tiro hori nork eman dio eta noiz. Suiziratzea di joanak, lehenengo ez dio bere belaunari tiro ematen. Horrela, ari katu dugu bersio alternatiboa. Iragan hurbila, ikertzera goazenean hor trabak oraindik ere asko izaten dira. Ez dakit prozesua zelakoa izan den, eta horretaz aparte ere aipatu duzu ez, oraingoan historialariek horri errepratu gura badiote ez, 2 bertsio egongo direla, baina ez dakit justiziaren partetik edo bueno, ez, zer nolako ekinbideak ireki ditzakeen ez, halako lan honek argia ikusi izanak. Bi gauza esaten dituzke lan kolektibo izan dela, ze jende asko ebili da hor niri laguntzen informazioa lortzen, elkarrizketak egiten, sumaria aztertzen eta bat. Da ni nolabait horri guztiari forma eman diot, forma literarioak, diskriminatu dut informazioaren artean asko zegoen, kontrastatua zena sartu, kontrastatu zena sartu, eta gero forma literaria eman diot. Hori batetik eta bestetik, guk ez daukau zalantzarik lan hau lehen pauso bat izan litekeela. Horako kasuetan ez da du krimen bati buruzari garenean, justizia normalean ez dio lekurik egiten horrelako gauzei, eta kasu batzu izan dira Euskal Herrian, froga gehiago zezkatenak, Zabaltza kasua, orain dela gutxi Pasaiko Badiako enboskada horrena, eta hor badaude froga garbiagoak, eta erabakigarriagoak, eta hala ere bide judiziala oso nekeza da zabaltzea. Baina bai nahi espero duguna da, hau lehen pauso bat izatea, eta ondoren beste emaitza batzuk, beste ikerketa batzuk etortzea. Adibidez, Arantzadirekin harremanetan egon gara, gure ikerketak iraunduen denbora honetan guztian, eta gure material guztiak haien esku geratu da. Autopsiak, antzeden argazkiak, gure ikerketak haien esku geratu dira, eta aurrerago, espero dugu, Arantzadik egingo duela txosten bat,
batez ere, argudiatuz, aber ze sinesgarritasun daukan, garai hartan egintzen autopsia ofizial horrek, heriotzaren ordua ondo kalkulatua dagoen, zauri horiek nola eginak diren, eta hau, lehenengo pasoa izango litzateke. Eta nik uste, kasu hau isilpean egonda eta ilunpean egonda, 13 urtetan, ez da apenas honi buruz ezer idatzi, ez da komunikabietan egon, eta orain egoten hasi da, hori ere nahi genuen. Egoten hasten denean, edabideetan, jende berria sortzen da. Niri ja, egun hauetan ari zaizkin mezu batzuk iristen, eta batek esaten dit, nik ezagutzen dut, guk hemen defendatzen dugun tesia da, hauek, arroiatik atera egitzituztela beste leku batera, ziur aski helikopteroan. Orduan, idatziri batek berak ezagutzen duela, atxilotu zuten kasu bat, helikopteroan eraman zuten, eta nolabait, nahi izan dugu memoria astintzea ere bai, eta jendea martxan jartzea. Eta, gure asmoa edo gure itxaropena hori da. Hau lehen pausua izango dela eta honek ibilbide bat izango duela, baita ere, gogorak hor daukan bidea, Eusko Jaurlaritzan bidez ere hor dago, komplikatu xagoa da, baina hor bideratzeko modua edo izango da, behar da. Eta bintzat ikusten dugu nola horre hautsen artetik badela zer irten denik, hemen utzi behar dugu konexioa, kuskusatu nahi duenak, interesa duenak, edo, jakiminez badenak badauka dagoeneko liburu askuratzeko aukera, gehiago, honen inguruan gehiago hitz egiteko ematen digun, mila esker, Pako, eta hurrengora arte. Bale, karrik asko zuei, agur ondo izan. Tira aipatugu memori urbila iragan urbilaz gabiltzanean nolako erresistentziak agertzen diren, hau Arantzadi mueltan askotan aipatu izan dugu, eta hemen badago estatuko krimen bat gehiago ikertua ez dena izan, bere osotasunean, eta badaukagu hemen liburua eztabaida mahai gainean jartzeko. Hemen gauza asko nik uste dut komentatzeko egongo lirateke eta patxadaz eta luze, ezta. Niri burura etortzen zaidan lehenengo gauza da, hau ez da kaso bakana. Zoritxarrez, Pako Aristik aipatu dituen bezala, honi gehitu aldiogu Pasaiako gertakariak, edo Zabaltzaren kasua, berri ere atera dala berriro ere, eta beste batzuk ez da. Ikusita gainera, kasu honetan adibidez, 33 urte pasatu direla, esan nahi dut 33 urte, ja ez da atzoko kontu bat, ez da. Eta ikusita, nik esango nuke gehiago, oin gaur bertan betetzen direla 5 urte erakunde armatua desegin zela, ez da? Esan nahi dut, horria pasatzeko agian izango zen momentua, baina ez dago inolako interesik errelato zuzen unilineal bat eta unibokoa ez bada ez zuzentzeko, ez da? Eta bueno, zoritxarrez tamalez jarraituko dugu horretaz hitz egiten hurrengo urtetan, ez da? Gainera, badela momentua, esaten zuen memoria edo historia astintzeko, izan ere, hor badir eta aipatzen zuen, Holandako lekuko batekin hitz egiteko aukera izan duela, eta jendea adinean gora doa, gertakari hauek ikertu gabe daude, 30 urte atzera kasu honetan, eta gero besteak, beste hainbeste, eta orain ez bada, agian... Gainera, nik uste dut, zuk aipatutakoa, aurreko egunen egon ginen Gernikako bombardeoei buruz hitz egiten, eta nola pasatu behar direla urteak eta urteak memoria historikoa aldarrikatzeko eta benetan gertatu sana mahai gainean jartzeko eta guztiok ez dakit irakurketa berdina edo bera egiteko, ez? Eta nik uste dute horretarako baldintza jarri dira, hainbat jende dagoela atzean baldintza horiek lantzen, baina, klaro, da esaten duguna, badauz batzuk, helduko dara momentu batean, non ezin duzula ikertu, ezin duzula ezer egin, ze, klaro,
probak edo hor testiguak edo dana, ez dira hor egongo betiko, ez? Eta orduan, nahiz eta baldintzak badagoela jendea lantzen ari direna, egongo da hor muga bat, ez? Ez dago atzera pausurik heltzen baldin bagara ez dakin ora. Gernikako bombardaketa aipatu duzu, eta Alemaniako gobernuak ez bezala, Espainiako gobernuak oraindik pasata 80 urte baino gehiago ez duela zera gaizetzi horrelako kontuak. Esan nahi dut azken finean, teorian ez luke zergatik horren edo aurreko relatoarekin bat egin beharko pasatu diren horren beste urte, eta agian hori da okerra, ez da. Gaurko gobernua hango iturriekin ez daukan zer ikusirik, agian horretan okertuta egon naiteke, hori egia da. Bai, ez, baina horre bai gertatzen da, beste askotan ez, markoa, ez da, Espainiako gobernuak adibidez, ez, memoria eta zitzaiterakoan nahi duenean, bada kapaza beren markoa ezartzeko, ez, eta gero hori, dira egiten adierazpen batzuk, ez, 86 urte eta gero Gernikan, baina berez, ez, Bolaños irten daiteken bezala, ez, Espainiako bandera dugun hori eskaintza egitera, eta bere markoa hor esartzera, bera adierazpenekin, ez, eurek egiten dute agian lotura eta trabak euren burueri jarri. Bai, nik uste dute hori da, gainera ez dakit nork esan zuen mai honetan, ez dut gogoratzen hori izan zen, hori, garai horretan gobernuan zegoena zen republika bat, orduan, ez dakit nola zen, ez dagoela lotura zehatza, edo ez luke egon behar, ez dakit azaltzen nahi zen, orduan batzutan horrek kezkagarria da, kezkatzen gaitu. Zalako eraso baten gainean ez bada, bueno, ez dakitan errekonozimendu edo aitortzarik egiten beste hauen kasuan oraindik eta okerrago badago ez egoera. Gaur jarraituz aipatzen 5 urte pasatu direla erakunde armatua desagertu zenetik, nik mai gainean utzik nahi nuke erreflexio bat. Ulertzen ez badugu, edo ulertu nahi ez badugu, zergatik bere garaian sortu zen horrelako erakunde armatu bat, jai dugu kondenatuta egongo gara historia errepikatzera. Momentu baten edo beranduago. Eta badago interesak zergatik sortu zen benetako arrazoiak mai gainean ez usteko. Beraz, egin dezakegu omenaldi, lore eskaintza, nahi beste. Baina nahi ez badugu benetan arazoaren edo ekintzaren iturburua bilatu eta aztertu, jai dugu. Zentzu horretan horra gertzen zaizkigu trabak, ez? Izan ere alako kasuekin lotuta egin zuen ez orain gutxi, ez? Arantzadiren webgunen hueltako guzti horiek, ez? Gizarte honek antza ez du merezi inolako ez azalpenak agian, edo ez, benetan zer gertatu denaren ez dakit, ez, 10 urte barru eskoletan iritsiko den ala ez, baina ez dirudi liburuetan ez zer ikusiko dugunik. Nik uste dut argi dagoela nork idazten dituelako liburuak, ez? Nork eramaten du hezkuntza, nork eramaten du memoria historika, azkenean hori ez da aldatuko. Ez badugu presionatzen, eta nik uste dut hori da gizarteok egin beharko duguna, eta gero berak aipatu ditu komunikabideak, ez nolako komunikabideak ditugun gaur egun. Aurreko egunean egon ginen kasetarien zuzendaria edo zera dela eta esan zigun mundu mailan estatuan dauzen komunikabideak oso begitzarrean ikusten direla. Non agertuko da ikerketa hau? Nortzuk irakurriko dute? Hau teleberrian agertuko da? Hau, dinot, ea jendean nola helaraziko duen berria ez bada agertzen, ez? Dinot. Baina justu kasu konkretu honetan izan da, hori ez, bai, datu askoren faltagatik, edo, bueno, ez, proba faltagatik ere, ez dela izan kasu batez asko hitz egin izan dena, gero, oraindik eta gutxiago dauden hori eta ez hasieran esan moduan beste zenbat izango diren, ez du ematen, ez da arlo juridikotik zerbait zabaltzeko nahiz eta gero badakigun, ez, jurisprudentzia nola funtzionatzen duen. Kasu honetan, kasu gehienetan badaude gauza batzuk, tragikoak izanez bazira barregarriak izango liratekez, segundatako
diskursoa defendatu nahi izan duten, ez da, beraz, fokoa ez da horretan jarri behar baizik eta atzetik zemotatako asmoa dagoen eta zekatik egiten diren horrelako pentsa ezinezko gauza horiek, ez da. Baina gero ikusi dugu, orain akorratu naiz ere ez, Gasteizko kasuaz nola ez, memoria gunea ez, irekitzeko eta nola ilusioa ez, batzutan pizten den edo piztaraz egiten duten erakundeetatik, ez gauzak txukun egitekoa eta bar, eta gero berriz ere ez, hormak agertzen direla eta orduan ez, gainera oraindik ere ez, badira biktimak ez dakit bizirik nola esate arren edo ez, bada jendea halako gauzen lekuko izan dena eta agian hilegingo direnak inolako aitortze gabe. Bai, azken finean hori aurreko agunean egon ginen elkarrizketa batean, ez? Non esaten zuten hori, baldintza jarri direla, badagoela jendea lan egiten memoria historiko ez dakit alternatibo, ez, benetazkoa izango zala, baina ikusten ditugu hainbat kontu gelditzen dira hori, beste esparruetan, ez? Eta ez goaz guztiok batera, badago erritmo ezberdinak eta batzuk zoritzarrez geldituko dira kanpo, memoriatik at. Zero egia da nazioarte mailan badira adibide ezberdinak eta behintzat bada eskertzekoa eta halako lanak ez egiten dituzte nahi ere, behintzat Euskal Herria badela jende neka ezina, ez? Halakoak argitara atara nahian eta behintzat ez badu beste zertako balio jendeak ezagutu dezan. Herri batek memoria galtzen badu, azken finean desagertuko da herri bezala, ez da? Eta hori da, segurazki batzuek bilatzen duten, ez da? Baina hori kontu orokorragoa da. Hala da, bai, eta esaten didate amaitu beharra daukagula, beraz eskerrik asko, gurekin gaur izatearren eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.